Nork esan behar zuen, eh? Nola, barkatu? Nork esan behar zigun. Bai, iritsiko ba. Ginela puntu honetara. Bueno, hori da, baina da, profeta gutxi hon da azken aldi hontan. Eta hori, ez zigo, ez zigutea, ja, zi, ba, zer zetorre, baina, bueno, nio ze senaliak, ba, senaliak asko zidela da. Apokalipsia ondo begiratuta da errebelazioa, da agerian jartzia, izkutuan zegoena, edo esan gabe, edo behar bezala esan gabe, eta nik uste dut, ba, gaur egun ba, egoera honekin, ba, agerian jarri da, ba, bueno, garai batean esatezan, ba, jainkoaren nahia bete zen ez dugulako gertatu dira izurritak, bueno, gaur gertatu da zegoen asko, ba, balillo gehienak bazterrea bota ditugulako, eta balillo bakarra balio ekonomikoa da, ba, pixkat apokalipsi honetan, edo, bukaera honetan, eta errebelazio honetan, esan ez behendea zintzatea, hola bizitzatea, eta beti turista bezala munduan barrena ibili, balio igabe ez zintzatea, hori da mezu ba. Gaur egun, ba, ezin dira etxetik atera, eta bueno, horrek asko esan nahi du, eh? Asko, usi da, zehazkar behar izan, no, ez zuten, ba, zehazkar, ba, batean, moldatu da, izartea beste erabatera. Autopistatik guazen ja metzera, ba, eta egin komeni zaigu resto batzuk, ez, erabintzea, eta bestela, bakizu, ez beharrak edo, katastrofeak edo, dauka alako efekto hipnotiko bat. Mm-hmm. Bernardo Atxaga, bai. Zorionez, hipnositik ateratzeko aukera izango dugu, zurekin. Bueno, ba. Eskerrik asko. Bai, egun honetan, bai. Egun honetan, bai.